Kaixo, pentsa behin ja bukatu dugula gure e-learningeko edukia, ikasegoera edo beste eduki bat, eta orain ja esportatu egin nahi dugula, eraman egin nahi dugula nonbaitera. Hiru aukera azalduko ditugu. Bat, ELP fitxategia, hau da, gero norbaitek jarraitu nahi badu egiten, karpeta oso batean, eramango genuke fitxategi hori. Beste formatu bada, web formatua, hor ja ezin da mugitu, eta SCORM formatua. Azken bi hauek gero Moodlera igo daitezke. Bueno, has gaitezen ba. Bueno, proiektu hau hasi bakarrik egin naiz, baina pentsatu bukatu dugula. Guztia eduki behar dugu karpeta batean. Joaten naiz hona, eta karpeta honetan daukat guztia. Hau da ELP fitxategia. Eta hau irekitzen dudanean, irekitzen zait nik lanean jarraitzeko e-learning fitxategia. Eta hemen eukiko nituzke, igo ditudan PDF-ak, irudiak, baliabide guztiak, hemen karpeta berean sartuta. Orduan zer egingo dut? Karpeta oso hau, konprimituko nuke, eta hori bidaliko nioke behar dudanari norbaiti. Ikusten da, zip formatoan, karpeta osoa. Eta erabili behar duenak, besterik ez dauka, hau ireki, eta irekiko zaio formatoa, e-learning. Noski, igo ditudan, hau ez baditut karpeta horretan PDF-ak eta irudiak, ez dira ikusiko. Orduan karpetan euki behar ditut baliabide guztiak. Hori izango litzake modu bat. Beste modu bat izango da web formatoan. Emango diot fitxategia, esportatu eta web formatoa. Fitxategi konprimitua. Emango diot izena, Moodlera igo beharko litzake, hau, konprimituta, fitxategi bat jartzeko ikastaro batean adibidez. Deskonprimitzen badugu, hemen daukagu, deskonprimituta, irekitzen badugu, hemen gauza asko ateratzen zaizkigu. Badago fitxategi bat guztia arrankatzeko edo ikusteko balio diguna. Index izena duena. Hemen daukagu. Eta ikusten duzue, irekitzen dela, egin dugun proiektu guztia irekitzen da. Baina ezin dugu erabiltzen edo moldatzen jarraitu. Eta azkena izango da SCORM formatua, fitxategia, esportatu, hezkuntza estandarra eta egokiena, hauxe da, SCORM bat.bi, oraingoz. Eta hemen izena eman, eta gordeko zaigu, zip fitxategi batean, eta hori Moodlera igoko dugu nahi badugu. Bueno, besterik gabe, hurrengo arte.